Teknologiaren etzai amorratua izan da, uste nuen paperezko agendak emango zidala lana antolatzeko bidea. Baina esnekien, Euskarria baino, espazio kontu bat izango zela nire muga. Gurasoekin bilerak, suizidio protokolo berria, Mauritaniatik etorri berri den ikaslearen material moldaketak, zikloan adostutako minimoen berrikusketa, biharko saiorako beharrezkoa den tangrama mostea eta prestatzea, ikasegoera berriaren lehenengo saioen planteamendua, petearekin adostu gorkarentzako neurri berriak eraginkorrak izan daitezen. Eskerrak asteartea dela. Batek zioen moduan, paperak denari eusten dio. Txarrena ez da eseltzea, txarrena zalantzarik gabe eseltze honek nire osasun mentalean daukan eragina da. Noiz bihurtu genuen frustrazio etengabe hau bidelagun. Ate guztiak itxita zeuden lekuan, leioak irekitzea zen helburua kantuen bidezule. Bueno, lehenengo kapitulo honetarako gaure tutore batekin gaude, 3. zikloko tutorea den irakasle batekin, eta, bueno, aurkeztu zure burua labur-labur. Opa, ni Isa naz, eta gaur egun 6. mailako tutorea naz, eskola batean, ez dakit eskolaren izena. Bai, bueno, eskerraldeko eskola baten, bueno, ez da. Eta, bueno, sin más, etorri naz zoramen honetara, aber zer gertatzen den, edo zelako ekarmenak egin alditugu. Mehatzatuta. Vale, bueno, tutoretzari buruz hitz egingo dugunez, hasiko gara pizkatxo bat gaia enfokatzeko, galdera orokor batekin, eta galdera da, aste normal baten, gutxi gora bera zeintzuk diren zuk betetzen dituzun funtzioak, orokorrean, tutore gisa, eta zure azkenean zure taldearen erreferente gisa. Bueno, aurkezpenean laburpen oso on bat egin dozu, egiten dugu denetarik. Bueno, lana prestatu behar dugu, egunerokotasunean egiteko, umen arazoak gure barnean dauz azkenean, ze gure umeak dira, eta gu egon behar gara, arduraduna gara. Bueno, nik bananduko nuke arlo desberdinetan, alde batetik edukiak edo ikasegoerak edo planteamendua, gelako planteamendua. Beste gauza bat da egiten dugun planifikazioa, ez bakarrik momentu horretan lanean den gaiekin, baizik eta urrengo asteetan egingo duguna. Beste alde batetik umeak, haiek, bere arazo guztiekin eta bere bizitzan zelan lagundu edo, eta gero eskolako bizitza. Hau da, zikloa, batzordeak, eta hori da. Eskolako barne antolamendua. Hori da. Bai. Gehi, batzuetan ere, gurasoak, premia bereziko umeak, bilerak, beste lankide batzuekin, eta, bueno... Zerrendarekin jarraitzen baldin badugu ziurazki topatu alditugu 24.000 lan gehiago. Bai. Vale, eta interesatzen zaidan gauzetako bat da, egiten ditugun lan horiek guztietan, zeinetan uste duzuzuk gaur egun daukagula formakuntza falta, ez dakit formakuntza falta den, baina nolabaiteko gabezia bat orokorrean, ezta? Edo zure kasu berezian pertsonalizatuta, non uste duzuzuk dagoela zeozer zerbait ezarena ailegatzen edo ezin duzuna ondo kudeatu tresnak ez dituzulako, ezta? Azkenean pila bat funtzio ditugu. Hoietatik zeinetan nabaritzen duzuzuk oztopo gehien dituzula? Adibidez, eta orain kezkatzen zaidana da, umen arreta berezia ez emotea. Eta azalduko dut, bakoitzak deko bere beharrak. Eta batzuk behar dute adibidez laguntza emozionala, adibidez, adibide bat da.
Eta nik ez bakarrik, ez dekot herramientarik hori kudeatzeko, eta ez dekot denbora batez ere hori kudeatzeko. Eta urte osoan zehar nabil pentsatzen, bakarkako tutoretzak egin behar ditut. Eta nire ustez gaur egun ezinbestekoak dira. Eta badakit egin behar ditu dela, baina ez nazka pasa bilatzeko momentu apropos bat egiteko, eta gainera gero egiten ditudanean ez dekot herramienta nahikorik depende ze gauzak kudeatzeko. Claro, eraginkorrean edo horietan intzitzen. Hori da. Eta hori da, momentu honetan, gero, gabezi asko ditugu, eta formakuntza beharko genuke gauza askotan, batez ere hobetzeko, agian deko guzaztapen batzuk jarrita, baina ez dugu lortu benetan heltzea ez dakizen puntura arte. Baina harremanetan, eta uste dut benetan gaur egun oso importantea dela, depende gainera zein eskoletan, baina orokorrean eskola guztietan, harremanetan ez dekogu herramienta edo baliabide nahikorik orokorrean. Bai, guztiz ados. Osea, azkenean, de hecho, urrengo galderarekin nahiko lotuta doa eman duzun erantzuna, ezta? Osea, azkenean, saiatu bergara ikaslei alik eta arreta pertsonalizatuena ematen, baina egia da saia dela. Eta saiagoa da, kontuan hartuta, zenbat ikasle izan ditugun gaur egun gelan, nire ustez, ezta? Egia da, ratioen eztabaida beti dagoela hor mai gainean, aldarrikapenetan, eta momentu askotan jartzen dugu ratioa argudio bezala gure eseltze hori azaltzeko. Zelan nabaritzen duzuzuk kopuru horrek, zenbaki horrek, zenbat ikasle dituzu, hasiko gara hortik agian hobeto, zenbat ikasle dituzu gaur egun zure gelan, eta zelan uste duzu zenbaki horrek eragiten duela zure eguneroko lana? Zelan influitzen du horrek zure lanean? Ni ointxe bertan daukat 24 ikasle. Badakit ratioa nire kasuan dela 23, baina arazo bat egon da beste gelan, ondoko gelan, eta azkenean erabaki izan nire gelan sartzea bat gehiago. Zergatik ere, kanpokoa zelako, azken biak kanpokoak, ez dakit, arabiarra, etorritakoak dira, eta arduen, apurbet batera joateko ere. Pentsatu genuen ondo zegoela. Orduen, 24 horiekin, kontua ez da hainbeste kopurua, ez da hori bakarrik, bai dala, baina kontuan nire ustez dala, bakoitzaren beharrak. Hau da, hogei baldin baditut eta hogei horiek behar desberdinak badituzte, eta normalean behar desberdinak dituzte, klaro, ez gara kapaz heltzeko guztien beharretara. Klaro, 15 baldin badira, errezagoa da. Claro. Eta gero, nik egingo nuke hemen hausnarketa bat irakasle bezala. Guk antolatzen dugu benetan ondo gure denbora beste irakasle batzuekin laguntzak emoteko. Askotan laguntzak, esaten dugunean, laguntzak dira laguntzeko ume konkretu batzuk bakarrik. Premia bereziak dituztenak edo bereziak direnak gelan zeo zergatik, ezta? 3-4 ume petedunak edo diagnostiko bat daukatenak, baina nire ustez guk pentsatu behar dugu antolaketa hori izan behar dela beste modu batean. Osea, errekurtso guztiak benetan erabiltzen ditugu, ez dakit. Osea, guk egia da, errekurtsoak behar direla, baina nire ustez ditugunetako batzuk agian ez ditugu behar bezala banatzen edo antolatzen. Claro, buelta bat eman behar dugu horri. Osea, esan nahi dut, agian beste modu bat planteatu behar dugu, edo planteatu aldugu, depende kausistika zein den, beste modu batean heltzeko ume guzti. Eraginkorragoak izateko. Bai, izan daiteke, nik uste dut azkenean kopuru horrek asko baldintzatzen gaituela, baina gero bai
ziurazki askotan planifikazio aldetik gu geuk bebai gure akatzak egiten ditugula, ezta? Bazuk esaten duzuna, azkenean laguntzak askotan agian bideratuta doaz behar oso bereziak dituzten umeentzat, eta agian laguntzak, bebai inklusibitatearen paradigma horretatik agian egin beharko genukena zan, vale, 2 irakasle talde osoarentzat, ez irakasle bat taldearentzat, eta gero beste bat, bai hori, kasuaren arabera nik uste dut, pues bueno, aztertzekoa dela, eta... Ze batzutan, bakarrik doazen umeak edo ikasleak bakarrik doaz, benetan. Bai. Eta nik ez dut esaten bakarrik joatea txarra denik, baina agian ume horiek ere behar dute Noski, bai. laguntza edo ez dakit. Tutore bezala nik ere izan dut, osea, eztabaida hori nire buruan pila bat aldiz, ezta? Askotan oso argi ikusten duzu norez den heltzen, eta orduan hor indar handia eta energia handia eta errekurtso asko gastatzen dituzu, baina karo, gero bebai kontuan hartu behar duzu, beste maila altuago baten doana ere, beste ritmo batera doala, eta hori ere zaindu behar duzula. Vale, edo nire kasuan adibidez, 2. mailan, pues beste behar batzuk ditu nerabean sartzen ari dalako, edo etxean dauzkan arazoengatik, edo autoestima falta daukalako, eta ezin diozu behar den denbora, edo ez da denbora apur bat emon ere, hori apur bet horri buruz hitz egiteko, edo, bueno, mila gauza bururatzen zaizkit, baina hortik doa asuntua. Bai. Vale. Venga, aldatuko dugu gaia, pizkatzo bat, eta guazen orain hitz egitera, hezkuntza munduan, azken urte hauetan, badirudi berrikuntzaren aldeko apostu bat egiten ari dela, ezta? Berrikuntza arduradunen figura hori sortu egin izan duela ja 3 urte, eta, bueno, urtero jasotzen ditugun plan guztiek, horiek erakusten dute, badagoela berrikuntzaren aldeko apostu bat. Gustatuko litzaidak jakitea, zure kasuan, zure gelan, edo, bueno, zure eskolan, kasu honetan, zelan nabaritzen den, edo zelan heldu zaizun berrikuntza hori, ze gaiei buruz ari zarete berrikuntza horretan aurrera egiten, eta zelako sentsazioa daukasun. Zelako, ez bakarrik jarrera, ez da, jarrera azkenean daukaguna da, baina zelako sentsazioa aldaketa horiekin. Uste duzu positiboak direla, benetan jarri behar ditugula erdigunean gaur egun horrelakoak? Lehenik eta behin, pentsatzen dut, benetan ez gaudela ondo formatuta berrikuntza hori benetan sartzeko. Benetan modu eraginkor batean. Egiten dugu dana apurbet sobre la marcha. Eta pilo bat karpeta dekogu zabalik, baina ez dakigu, edo nire sensazioa, nire inguruan dagoen jendearen sensazioa da, ez dakigula oso ondo nondik nora goazen, edo zergatik egiten ari garen, edo bai pentsatzen dut importantea dela aurrerapen teknologikoak, edo aurrerapen Adi programa. Adi programa adibidez, sartu behar dela, eta bueno, horretan gaude, mundu horretan bizi gara, eta ikasleak gu baino arinago doaz. Eta guk formakuntza hori egin behar dugu, eta aurrerakuntza hori egin behar dugu. Baina sensazioa da hori, hainbeste gauza dekogu implantatzeko, ez dakigula azkenean zein dan garrantzitsuena, zelan egin, naiz eta jakin zer nahi dugun egin, zelan egin aldugun hori, zergatik egiten dugu, eta batez ere norabidea, nire ustez, Bale, ondo goaz, baina norabidea zein da, zergatik egiten dugu hau. Ni kontraesan batzuk gainera ikusten ditut. Eta ez dakite gaia honi buruzala, baina bueno, ni kontako dizun dire. Bai, honetarako goden. Alde batetik, gaude pantailen kontra, argudioak emoten denbora guztian, kontra edo arriskuak azpimarratzen, bereziki umeak txikiak direnean. Hori da, eta haien lanketa bat egiten, eta gero, beste alde batetik gabiz pantailak gero eta gehiago sartzen gure ikasegoeretan, gure programazioetan, gure jardueretan, orokorrean. Zein puntura arte da ona
ona edo baliogarria eskola batean hainbeste kontatzea gauza hoiekin. Edo igual... Bai, nik uste dut horbe bai, teknologiaren kasuan gainera bereziki bai dagoela kontraesan handi batzuk esan duzun kontraesan hori, ez da, zein adinetik aurrera, nola sartu, eta nik uste dut eztabaida hori aberasgarria dela. Nik uste dut eztabaida horrek laguntzen gaituela aurrera egiten. Bai, teknologiaren kasua agian jendearen artean bai irakaslegoaren artean nik uste dut kezka gehiago sorrarazten dituela bai beldurrak direla eta gu geuk irakasleok azkenean lehen komentatu dugun formakuntza hutsune horietatik bat izango litzateke teknologiekin gu geuk daukagun harremana, ezta? Orduan egia da beldur horiek eta berrikuntza horiek teknologikoak direnean mugitzen direla oso, ez dakit, esparru potentean. Alde batetik, hori, kontraesanak, zer nahi dugun sartu, zer sartzen dugun, arriskuak benetan existitzen direla. Bereziki, hori, zuk esan duzu moduan, nerabezaroan. Osea, ja nerabezaroan, 3. ziklo baten sortzen direne kontutxoak teknologiarekin. Bai, baina beste alde batetik adibidez, osea, kenduko ditugu teknologiak aparte. Berrikuntza zure eskolan, uste duzu, beste arlo batzuetan berrikuntza horiek ematen ari direla? Bai. Berrikuntzak tipo kurrikulumean, osea, irakasteko modua, beste modu batzuetan, bai. Ni baikorra zentzu horretan, esan nahi dut, nik uste dut irakaskuntza doala, edo badago irakaskuntzan jende pilo bat, aldatzen ari dala. Eta bueno, eta berrikuntza horiek implantatzen ari direla, gure kasuan bai, gure kasuan nik ikusten dut, beti daude salbuespenak, baina nik ikusten dut jendea gero eta gehiago implikatzen dala, eta bueno, eta berrikuntza horiek sartzen ari direla apurka-apurka. Bestalde batetik, pues, agian beste eskola batzuetan, edo bizi izan dudana ni izan da, oso itxiak daudela berrikuntzen aldetik. Baina orokorrean, nik pentsatzen dut, bai lehen hezkuntzan baita 2. hezkuntzan ere ikusten dudala, bagaudela... Jarrera irekia daukagula orokorrean aldaketa horiekiko. Bai, ni ere nahiko ados nago. Ez dakit zein beste berrikuntzak buruetzen zaizkizun, ez dakit zeri buruz abizen, baina horretan orokorrean kurrikulumek hartzen dituzten berrikuntzak eta lan egiteko eretan, bai, nik uste jendea da bilela, baina bueno, ni baikorra naz, beti, osea, agian... Izaera baikorra daukazu, beraz, ez da zaila positiboa izatea, ez da? Bai, ados nago esandakoarekin. Nik uste dut orokorrean berrikuntza giroa badagoela, ez bakarrik administrazioaren partetik, baizik eta irakaslegoaren partetik ere. Zoritzarrez batzutan agian erresistentzia horiek edo aldaketarako erresistentzia horiek zarata gehiegi egiten dute, hori ere egia da, ezta? Baina ez dut uste gehiengoa denik. Uste dut jarrera orokorra dela aldaketaren, hori bai, claro, aldaketaren aldekoa, baina ganora eginda, lehen komentatu duzu azkenean, ezta? Erritmoa. Erritmo hori kontrolatu egin behar da, ezta? 4 plan sortu behar baitu urtero eta aurreko 12ak plan biziak baldin baziren, orduan ja gaude 16 plan aurten sortzen, urrengo urteko 4ekin 20 bihurtuko dira, eta pilota hori gero eta lehen komentatu duzu bai, helburu bat izatearena, azkenean errealistak izan behar gara, eta zentzu horretan, helburu argiak izan behar ditugu. Gainera, jendeak erretzen da, eta normal, hori da, zenbat gauza eraman behar dugu aurrera. Ezin da, osea, logikoa izan behar da, errealista izan behar da, bestela ez du esertarako balio. Claro, jendea erretzeko, esan duzu moduan. Bale, bueno, orain, 3. zikloan lan egiten duzula, jakin da. Guazen orain beste kontu bati buruz hitz egitera. Zein puntura arte uste duzu gaur egun LH eta institutuko trantsizio hori ondo egiten dela, non uste duzu gaur egun irakasleok hanka sartzen dugula, ez dakit, azkenean institutoko lehenengo mailetako irakasleen artean bai uste dut azkenek urte hauetan somatu egin dela, agian gube bai eleatzen somatutako maila falta hori, ezta? Edo gero eta maila basuagoa
daukatela ikasleak hori askotan errepikatu egiten da. Zein puntura arte uste duzuzuk hori horrela dela, zein puntura arte uste duzuzuk trantzizio hori ondo kudeatzen dugula, edo ez dugula ondo kudeatzen? Nire ustez, gero eta aldaketa gitziago, edo gero eta zubi politago dagoela, lehen hezkuntzatik bigarren hezkuntzara pasatzeko. Eta pentsatzen dut, bigarren hezkuntzako irakasleek ere parte hartzen daudela honetan. Eta malgutasun askorekin hartzen dituztela ikasleak. Eta orduen errezagoa izaten ari da aldaketa hain brutala, klaro, oso gazteak dira pasatzen direnean. Eta orduen planteatu zenean aldaketa hau oso gatza zan. Baina orain nire ustez badakigula hori maila zelakoa den, klaro, zuk esaten duzunean maila gero eta bajoagoa da, zerekin konparatuta, zer da maila? Heldu garen lekura, esan nahi da. Bai, azkenean da mantra bat, askotan esaten dugun errepikatzen den mantra bat, ez da? Hezkuntzan horrelako nahikotzo ditugu, hortik sartuta. Eta eskola batean, kriston maila daukat, eta beste eskola batean, orokorrean, arlo guztietan, irakasle guztiekin, ez dakit, depende taldea. Bai, faktore pila batek baldintzatzen dute hori da. Orduan, ni mailarena, ez dakit. Nik ustot beti dago denetarik. Eta maila guztiak, maila asko daude leku guztietan. Agian babesten ditugunez, hainbeste umeak, ez diogu usten apurbet. Baina, nire ustez, transizioa gero eta hobeto egiten dala. Eta hitz egiten da, eskolako jendea gero hitz egiten du institutuko jendearekin. Hori alde batetik. Beste aldetik. Irakaskuntzan, esan nahi dut, ikasteko edo irakasteko era. Hori hor bai ikusten dut aldapa bigarren hezkuntzan. Eta aldapa potentea igual eskoletan bagabiz proiektuka lan egiten, edo arloka lan egiten, edo zaila izaten ari da bigarren hezkuntzan hori sartzea. Eta horra agian bai dago salto potentea, eta horra agian bai igual bateratu beharko zan, hezkuntza zailetik ere, apurbet zelan egin transizio. Nik uste dut sistemak berak hor daukala bebai kontraesan bat, ez da azkenean naiz eta printzipioz eleatzen batez ere arloen fusio hori aldeztu, ikasegoren bitartez, proiektuen bitartez, gero somatzen da ikasturteak eta urteak aurrera joan ahala, batziergoa hor, lehen komentatu dugun batziergoa, hor mendiaren tontorra izanik, nik uste dut gero eta gehiago banatzen doazela pizkanaka arloak, ezta? Eta orduan hor, gu geuk, sistemak berak, daukala kontraesan potentea. Hau da, zein puntura arte fusionatu behar ditugu hainbeste arloak, funtzionalak izaten, ezta? Ni horren aldekoa naiz adibidez, baina karo, gero, zuk esan duzu moduan, jarraipen bat egon beharko da, eta jarraipen hori exigitzeaz gain, gero, hartzen dituzun neurriak edo erabakiak bat egin beharko dute. Fusio horrekin, bestela azkenean, eskatzen diezu DBH-ko irakaslei, bigarren hezkuntzako irakaslei, gauza bat egitea, etorkizunean islada izango ez duena. Orduan, ez dakit, nik uste dut hor bebai... Bai, sistema hortik dabil apurbe, buelta bat emon behar da. Klaro, txikitatik hasita eta gero, espadogo egiten jarraipen bat tramo guztietan, azkenean galtzen da zentzua. Eta umeek familiek eta apurbet guztiek ez dugu ezer ulertzen. Guztiz aduz, bai. Ondo, gela kudeaketari buruzko galderatxo bat, orain, nik gogoratzen dut galdera hau askotan egiten niola nire buruari unibertsitatean ikasten den bilenean. Eta konfiantza autoritate eredu
garen einan, biak gara, konfiantza autoritate ereduak, ezta? Zabaldu duzu gaia. Meloi potentea, bai. Begira, unibertsitatean hasi eta oraindik mantentzen dut. Bai, zein puntura arte, osea, non uste duzuzuk dagoela hor bi hoien arteko oreka? Bakit ez dugula erantzunik emongo, gaurko elkarrizketa honetan, baina ez dakit zertzeladaren bat edo punturen bat azpimarratuko zenuken, ez da, diez, nire ustez, gaur egun, ikasleekin egiten den harreman hori, binkuloa, batez ere konfiantza aldetik, ezinbestekoa da autoritatearena baino garrantzitsuagoa. Horrek ez duzan nahi, beste ez denik existitu behar. Baina, ez dakit, zein da zure jokatzeko modua, edo non kokatzen duzu zure burua, bebai, paradigma honetan, zer azpimarratuko zenuke? A ber, oso zaila da, galdera hau, baina, bueno, nik askotan ere galdetzen du nire buruari ia ondo nabilen ala ez. Nire paradigma da errespetua. Eta orduen, nik hartzen ditut umeak pertsonak bezala, eta horretarako pues, jokatzen dut beste pertsona guztiekin jokatzen dudan bezala. Hau da, nik nire izaeragatik behar dut konfidantza gustora egoteko. Orduen pentsatzen dut haiek ere gustora egoteko nirekin behar duten konfidantza. Orduen lehenengo momentuetan eta hori zaila izan da nire bizitzan ordezkoa esan nintzenean. Ordezkoa esaten denean, orain ere ordezkoa naz, baina esan nahi dut denbora gitzi ematen duzunean eskola batean. Eskola batean basaiagoa da. Baina berdin, saiatzen naz sistema berdin eukitzen. Hau da, bi aste baldin banau, lehenengo 2 egunetan edo 3 egunetan nabil umeak ezagutzen. Eta hori nire ustez oso importantea da. Eta ez bakarrik zuk ezagutzea, baizik eta haiek ezagutzea zu. Behin hori eginda, behin lotura hori, kasu honetan kurtso osorako bada, bagian emon aldozu kurtso osoa ere erlazio hori finkatzeko. Behin hori eukinda, nire ustez ez dozu besterik behar. Osea, argi euki behar da, edo argi euki behar dute haiek, ni autoritatea naizela, bai. Edo autoritate puntu hori daukadala, horrela dagoelako estrukturatuta. Egituratuta, bai, eskola bateko eskema. Bizitza orokorrean. Bai. Eta hori jakin behar dut, eta ez da zer gertatuko, eta gainera baliogarria izango da etorkizunerako lan batera joateko, edo, bueno, orokorrean bizitzeko. Baina jakin da hori, jakin behar dute ere nirekin kontatu al dutela edo zertarako. Ni egongo naizela haiekin lagunduten 2 urte horiek edo urte bete edo nagoen momentuan. Eta hortik aurrera, dejarse llevar, zan nahi dut. Gauzak sortzen dira. Eta ni batzutan agian pentsatzen dut, autoritate apurbet gehiago sartu beharko nuke honetan. Edo beste momentu batzuetan esaten dut, agian bajatu behar dut apurbet nivela. Baina nik daukadan erlazioa beraiekaz da, erlazio normal bat lagunekin daukadana edo familiarekin daukadana. Harreman pertsonala azkenean. Harreman pertsonala, estruktura baten barruan, baina harreman pertsonala. Eta beti errespetatzen eta entzuten umeak, haiek entzunda eta maitatuta sentitzen badira, erantzuna eukiko dute. Ze gustora egongo dira. Eta gainera, beste gauza bat, nik egin du lan askotan aurreskoletan, urte askotan, eta aurrezkuntzan. Eta hor ikasi egiten da, zelan umeak ondo egon arte, gustora egon arte gela batean, ezin dute ikasi. Orduen, hori da lortu behar dugun lehenengo gauza. Eta behin hori lortuta, edo bideratuta, orduen, erlajatzen dira eta hasten dira. Eta nik, naiz eta 6. mailan egon, sistema hori jarraitzen du. Bai. Ez dakit. Bai, ni tutori izan nahi zenean bai guztiz ados. Azkenean, niri oso polita eta garrantzitsua iruditzen zait azpimarratzea hasieran esan duzuna, ez da galderaren erantzuenaren hasieran esan duzula. Azkenean, pertsonak dira, nik pertsona bezala tratatzen ditut.
Eta azkenean hori da errealitatea. Bai. Gelan dituzula 15, 16, 20, baina guztiak direla mini pertsona batzuk, eta haientzat erreferente izango zarela, eta binkulo hori, harreman hori indartzen duzun heinean, erreferente positiboa izango zarela, eta ziurazki haiek erreferente positibotzat hartuko zaituztela. Eta, bueno, egia da nik uste dudala, azkenek urte hauetan bai, emozionalki hobeto zaintzen ditugula umeak eskoletan. Nik ere pentsatzen dut. Nik uste dut horretan, aurrera pausuak eman ditugula, beraz, egiten ditugun gauza positiboetako bat azpimarratuko. Zeozer, ona. Zeozer egingo dugu ondo bai. Vale. Lehen, podcastaren hasieran, sarreran, egin dugun ataltzo horretan, bukaeran galdetzen genuen, ezta? Noiz bihurtu genuen frustrazio etengabe hau bide lagun, ditugun gauza guzti horiekin. Guazen, nahi dut jakitea zure ustez zein den erritmo frenetiko honetan sartuta gaudela, zer uste duzu dela biztatik galdu ezin dugun hori? Zer uste duzu dela burokraziaz beteta zaudenean, notak jarri, ikasle berriak hartu, materiala sortu, zer esango zenukezuk zuretzat dela lehentasuna? Ikasleak. Egunerokotasuna. Nire ustez hori da lehentasuna. Eskolan egonda, por supuesto. Eta etxean egonda, agian bebai, ze askotan nik askotan egiten ditu zerrendak. Zer egin behar dudan, gaur arratsaldean ez dakitxe, eta zerrenda luzatzen doa, eta batzutan ezin duzu tatzatu ezer. Baina nik tatzatzen dudanean, zeo zer, umeekin lotuta dagoena, eta dana dago lotuta umeekin, baina bereziki harreman pertsonaletan edo, haiei, ez dakizelan azaldu. Kalte egin aldiana, edo Bai, egoera, bai. emozionalki. Bai, eta edo, ez dakit, edo froga bat egin behar ditugu, eta errepasoa egin behar dugu, adibidez. Errepaso horrein materiala prestatzen badot, lasaiago gelditzen daz. Gero, igual, agian egin behar dut, sartu ez dakizein taula, ez dakizein gauzak. Ziklorako, eta guztiz, hori beti gelditzen da bigarren plano batean. Baina nik adibidez hartu badut konpromesu bat umeekin, ez dakiz ere egingo dudala, nahiago dut nire zerrendatik. Bestea tatzatzea eta hori mantentzea. Hori da. Ez dakit ondo egiten dudan, ze asko lankide batzuk esaten didate nahiko txarto, antolatzen naizela, zeliatzen azgazoa bategaz, bukatu barik beste bategaz, eta agian hori lehentasun zehatzagoak ipine behar ditugula. Pues gaur zuzenduko ditut ez dakizen bat azterketa. Baina niri, egunean zehar, sortzen bazait, beste gauza bat, ez daki zein ikaslek eskatzen badit, beste... Zerbait laguntza, informazio bat behar duela. Baina, azterketa zuzentzearena pasatzen da... Bigarren plano batera. Eta ja, burokrazia... Hirugarren edo laugarren era normalean. Zer gertatzen da horregaz? Azkenean bukatzen dozula oso erreta, ze hori akumulatzen doa, eta azkenean asteburuetan, arratsaldeetan, eta ez dakizu gauean. Eltzen bazara. Hori da. Eta bestela zauz, estresatuta apurbet, pentsatzen, egin behar dut hori esterketa genukanean, hori izan nire beti nengoen pentsatzen, esterketa badaukat, eta ez dut ikasi. Hau berdin. Hau egin behar dut, baina ez dut egin. Eta ez daukat denbora egiteko ez telesail bat ikusiko dalako. Bai, beste gauza batekin zaudelako. Hori da, beste gauza batzuk irten direlako egun horretan zehar, ze askotan etortzen zara eskolara, goizeko 9:00 pentsatzen, hau eta egingo dut, eta goizeko 9:05 badituzu ja mai gainean beste arazo batzuk, umenak, kudeatu behar dituzunak, eta jazta. Pues jazta, hori da, nire ustez beti izan behar dela gure lehentasuna. Vale, eta bukatzeko, bi galdera geratzen zaizkigu, baina elkar ezagutzen dugunez, azken aurrekoa izango da pizkatzo bat, zugan zentratua, ezta? Iritzia, esango nuke partekatzen dugula nahikotzo gai honetan, baina
data esanguratsuei buruz hitz egitera goaz orain. Data esanguratsuak, martxoak 8, LGTBIQ+ eguna. Buah. Data guzti horiek, gaur egungo egutegian, presentzia bat dute, garrantzitsuak direlako, eta bertan biltzen diren aldarrikapenak garrantzitsuak direlako, baina ze iritzi daukazu egun horietan egiten ditugun jardueren inguruan. Eta batez ere, zein da zure ikuspuntua, nola uste duzu tratatu beharko genituzkela edo kudeatu beharko genituzkela, precisamente data hauetan aldarrikatzen diren edukiak, aldarrikapenak, gauza importante horiek. Beitu, últimamente nago egunero pentsatzen zelan antolatu beharko zan, hori ondo ateratzeko. Eta nire azkenean, buelta asko monta gero, nengoen pentsatzen. Bueno, eskola honetara banator berriro, planteatuko dut. Ikasegoera, zelan planteatu, nire kontua da, zelan planteatu, gai eta data garrantzitsu hauek sartzeko gure egunerokotasunean eta gure bizitzan eta gure ikasegoeretan dala guk egiten dugula. Orduen, nengoen aurreko egunean pentsatzen bagian, orain LGTBko asuntoa da. Bueno, nik urren urteari begira, agian pentsatu behar dut, nire gelan orain, baldin bagaude lantzen Europa, Europa horretan txertatu behar dugu LGTBI, baina txertatu behar dugu modu transversal batean, eta modu osotasunean. Eta agian guapoa zegoen egotea data batzuk, baina orain beste modu batean begiratu behar dugu. Data horiek bai, gogoratuko digute importantea diren gauzak. Baina guk transmitutu behar duguna da... Nola landu behar ditugu. Baina transmitutu behar duguna da eguneroko gauzak direla. Orduen, nire ustez funtseskoa da hori sartzea gure programazioetan, baina benetan sartzea. Ez bakarrik aipatzea. Ze nire sensazioa da urtero ez, astero dekogula. Data bat, barreak egiten ditugu, da, zikloara joaten garen bitartean, bakoitzean, aurrengo astea, zer, ke toka, ezaki zer, eta orduen, azaltzen diegu umei, edo batzutan, ez diegu azaltzen, bajatzen dira patiora, ez daki zein ekintza egitera, eta ez dakite... Zeren inguruan ari diren, bai. Eta gainera errepikatzen dira, urtero ekintza berdinak. Eta 6 urteetan, edo zenbat urte dauz hemen, 10 urte. Ez dira oraindik konturatu zeri buruz doan ekintza hau. Zergatik, ez dugulako landu. Ez dalako landu orokorrean. Orduen, agian finkatu alditugu batzuk kurso bakoitzean edo ziklo bakoitzean benetan lantzeko eta horrela ume joango dira eskolatik jakinda benetan zeri buruz doan LGTBI emakumearen inderkeriaren kontrako eguna eta abar. Bai, nik uste dut gainera data hoietan ospatzeak askotan nolabait ez dut esango baloreak entzen direla, gizarte mailan nik uste dut oso garrantzitsua dela data hoiek azpimarratzea eta kalerateratzea, manietara joatea eta benetan aldarrikapenekin bat egitea. Baina gizartean bezala garrantzitsuagoa iruditzen zait jarrera hori ez izatea bakarrik aldarrikapenaren egunean, baizik eta egunerokotasunean. Nik uste dut hortik doala kontua. Hezkuntzan egunerokotasunean txertatu behar ditugula gauza hauek. Gainera kurrikulumak gaur egun aukerak ematen dizkigu hori txertatzeko eta garrantzia ematen dio horiek txertatzeari. Orduan nik uste dut hortik doala kontua. Egunero txertatu behar ditugu, egunerokotasunean garrantzitsuak direlako. Eta baztertzen baldin baditugu egun zehatz batzuetara, gainera, horrela, presaka, gu irakasleak presaka gabiltza, 2 minututan bete behar duzu urrengo eskumorea, tximel eta morea gainera normalean dira eskulanak, beti horrela, azkar egiteko eta itzuroso geratzeko, askotan webguneetan publikatzeko, edo
zerbait egin duzula kanpotik antzemateko. Bai. Eta ez diogu ematen agian stop hori, gelditzeko, pentsatzeko, bale, perfecto, egun hauek garrantzitsua dira, baina nola demontre landuko dugu hau, orain tokatzen zaidan ikasegoeran edo proiektuan. Nola emango diot garrantzia, zein emakumeen adibideak jarriko ditut. Eta izan alda gainera urte osoko proiektu bat. Aurten nahi badugu landu emakumearen ez dakit, eskubideak, hori landuko dugu, eta landuko dugu arlo guztietan, eta landuko dugu modu desberdinetan, eta ez bakarrik tximeletak egiten. Ondo dago tximeleta egitearena, eta, agian erabakitzen dugu tximeletak egitea ere, bai, baina ez modu bakar batean, eta ez, venga, tutoretza nolan, gero askotan jando guz tutoretza, eta hori beste meloi bada, tutoretza plan hori, askotan kendu dut nik tutoretza planetik, denbora, oso garrantzitsua iruditu zitzaidana, horrelako gaietara emoteko. Baina eske gai horiek edo egiten dira beste modu batean edo ez dakit, antolamendu bat egon behar da horretarako ere. Segabiz, azkenean da estresa sortzea ere umei, guri, familiei, eskolako dinamika gelditzen da. Claro. Eta venga, egin behar dugula hau dana. Harin, baina segatik, egin behar dugulako, udaletxetik etorri dalako, eta ez dakiz, hausnarketa bat egin behar dugu gai horri buruz. Guztiz ados. Bale, eta bukatzeko, podcast honetan maiz egingo dugun galdera, eta ja saioa borobiltzeko galdera. Zein da zure ustez, etorkizunari begira, hezkuntza munduan daukagun erronka nagusia? Oso galdera fuertea da, baina... Euskaldunizazioa. Nire ustez zer gabiz txarto egiten, nik ez dakit zer den, por supuesto, baina uste dut oso zaila dala gainera jakitea, baina agian politikamente inkorrektua da hau esatea, baina euskaldunizazioa ez da gertatzen askotan. Osea, umeak ertetzen dira eskoletatik, izan behar duten euskara maila. Bai, euskara maila benetan, eta hemen bai dago maila, eta benetan oso eskaz izaten ari da. Eta gu, segurazki errudunak gara, edo errudun importanteenak, edo sistema, edo dana batera. Ez dakit zer den gertatzen ari dana, badakit faktore batzuk dauzela, jendea datorrela kanpotik eta kopurua nahiko handia da, baina ez dut uste hori bakarrik izango denik arazo nagusiena. Zeo zer egiten ari gara, eta gero, beste planteamendu bat euskaldunizazioarekin lotuta da, depende nori, depende zertarako, zer eskaini aldi egumei, eta zer eskatu aldi egumei arlo horretan. Eta zein da importanteena? Ze, klaro, horretan gaude gube bai. Importantea da euskaldunak izatea. Argi eta garbi. Ze modelo horretan gaude eta herrialde batean gaude. Hori, nire ustez, hori primatu behar dugula. Hori argi eta garbi. Gure kultura zaindu, gure hizkuntza zaindu, baina salbuespenak egon behar dira. Eta zelan antolatu salbuespen hori? Zelan depende zein etxean bizizaren eta zein egoeretan bizizaren, zein da importanteena, edo zein da importanteagoa. Euskalduna izatea, edo idaztea ikastea, edo bada oso puntu asko tratatzeko, eta ulezi asko, eta euskaldun prozesu horretan galtzen dira pilo bat gauza. Holan, gainetik aipatuta, baina hor dago badaude gauza batzuk aztertzeko, gauza asko aztertzeko, eta gauza asko baloratzeko, eta buelta bat emoteko, eta agian aldatzeko ere. Guretzat, nik uste dut ere,
gaur egungo mundua askoz ere anitzagoa dela, eta horrek suposatzen duela erronka askoz ere handiagoa. Orduan, egia da euskaldunizazio prozesu horri eman behar diogula buelta bat. Pentsatu behar dugu, benetan birplanteatu behar dugu eskoletan zer landu behar den. Nik uste dut bai, pizkanaka badakigula, ez da, irakasle bezala, baina batzutan ere uste dut testu inguru zehatz batzuetan aitzaki bezala, ez aitzaki, baizik eta elementu komplikatu bezala hartzen dugula dagoen anistasuna edo kasunetan etorkin kopurua, dalakoa. Eta hori erdi aitzaki, erdi errealitate izanik, askotan uste dut maila jaisten dugula. Hor hausnarketa potenteak daude egiteko. Bai, eta mai gainean ipini behar dugu, euskara izan behar dela, herramienta bat, esan nahi dut, erabiltzeko gauza bat. Bai. Eta orain nire ustez gabiz apur bet pentsatzen edo erakusten umei dala behar bat, edo ez dakizelan azaldu, kontzeptua oso zaila da, baina erabili behar dugu euskera erabiltzen. Eta haiek ulertu behar dute. Gizartean egiteko hausnarketa bat da, ere, hau da, gu geuk ditugun, akatzekin, ez da, adibidez, euskaldun berriak garenok, pila bat konpleju garatu ditugu urteak aurrera joan ahala, horrek askotan eragin izan du euskara testuinguru gutxitan, erabiltzean, edo horrelako kontuetan. Eta nik uste dut hor gizarte mailan bai hausnarketa bat egon behar dela, zein puntura arte garrantzitsua den, hizkuntza politikak ere indartu behar dira, eta hizkuntza politika horiek bermatu behar dute benetan umeek euskeraren beharra identifikatzea gizartean. Ni joaten naizenean nonbaitera euskara behar izango dut hitz egiteko. Hor benetan sentituko duzu garrantzitsua dela, ez da hizkuntza. Eta ereduak emotea umeei ikustea bere herrian agian ez bada asko erabiltzen kaletik, erakutsi behar digu, guazen erakustera beste eredu batzuk, guazen gure arteko harremanak indartzeara eskola batzuen artean, ikusteko beste realitate batzuk. Ez dakit, horrelako jarduera batzuk sortu behar dugu euskera maitatzeko eta euskerarekin divertitzeko ere. Ez da bakarrik erabiltzea euskera. Hizkuntzarekiko harreman hori sendotzeko eta sustatzeko. Nire ustez ez gaudela hori egiten ondo. Egin behar zan moduan. Askotan esaten dute, azkenean, esperientzia positiboak dituzunean hizkuntzarekin, hor benetan garatzen duzu hizkuntzarekiko maitasun hori, ez da? Eta nik nabaritzen dudana dira bakarrik esperientzia negatiboak nire gelan. Beti da, ez daki zer, beti... Eta akademikoak, batez ere, beti dira akademikoak. Orduen, batez ere leku batzuetan hori erronka oso potentea izango da. Bueno, erronka honekin geratzen gara, eskerrik asko, Isa, lehenengo saiakera honetan parte hartu izanagatik. Eta, besterik gabe, agur esaten dizuegu, eta hurrengora arte. Etorkizuna Ginen